Kaixo koldo naiz eta hau Euskara OK kanala da, Euskara zuzenaren kanala. Gaur, TikToken topa daitekeen euskarari buruzko beste mito bat landu nahi dut. Bideoietan eta beste leku batzuetan ere, esan beharra dago, esaten da urtzia izena zela aspaldiko euskaldunek beraien jainkoari edo beraien jainko bati ematen zioten izena. Baina hori, zenbait euskalarirentzat, zenbait hizkuntzalarirentzat ez dago hain garbi. Eta oso historia polita dago, horren atzean kontatuko dizuet. Urtzia hitza lehendabiziko aldiz 12. mendeko testu batean agertu zen. Aimeri Piko izeneko monje eta erromes batek egin zuen bidaia bat Doneiakue bidetik eta Euskal Herritik pasatu zen, eta guztiaren ondoren idatzi zuen bere bidaiari buruzko testu bat, eta besteak beste bertan euskaldunek erabiltzen zituzten zenbait hitz jaso zituen beste peregrino batzuentzat baliagarriak izan zitezkelakoan. Eta hor agertzen da garai hartako euskaldunek urtzia deitzen ziotela jainkoari. Egia da gero 19. mendean testu honen berri jakin zenean zenbait idazle hasi zirela urtzia deitzen jainkoari eta era honetako historiak zabaldu ziren. Baina badirudi benetako adiera gehiago dela zerua. Eta hain zuzen ere hitz horren arrasto batzuk aurkitzen direlako gaur egungoak diren beste hitz batzuetan. Adibidez, hortzadar edo ostadar, hortziaren edo hortziko adarra izango litzateke, zeruko adarra nolabait esan da. Edo oskorri izango litzateke hortzi gehi gorri edo zeru gorria. Edo ostarte hitzean ere agertzen da. Eta beraz beti zeru adierarekin lotuta dago. Zer gertatzen da jainko adiera horrekin? Gaur egun pentsatzen da, segurazki halako gaizki ulertze bat egon zela, Aimeri Piko de Romes horren eta bere informatzaile euskaldunen artean, eta jainkoaz galdetu zionean, elkarrezin ulertu eta kontzeptua nolabait galdetzeko zerura seinalatu zuela eta euskaldunak ulertu zuen zeruaz galdetzen ziola eta orduan hortzia esan zion eta besteak jaso zuen aldiz jainkoa zela eta ez zerua. Beraz nahaste bat gertatu zela pentsatzen da. Guzti honetaz, interesatuta baldin bazaudete, liburu bat gomendatuko dizuet. Hemen daukazuen liburua da. Hain zuzen ere, Urtzi Regero filologoak egindakoa, euskararen inguruan dauden hainbat mitori buruz. Liburu benetan interesgarria da, gomendatzen dizuet. Ondo segi.